Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Urreta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean dantxarineara joanen gara eta bertan Landiflorren ikusiko dugu zer duten eskaintzeko, badakizu udaberrian ongi sartuak gaudela eta beraiek alde batetik denboraldiko landareak izaten dituzte eta bestetik ere urte osoko landare desberdinak gu bertaratuko gara eta zuek aukera izango duzu ikusteko bertan zer dagoen. Ondotik dantxarineatik salto egin dugu eta Arizkunen Javier Urrutiarekin egonen gara, bera Enakesa gasna industriako gerentea dugu eta Enakesan zertan dabiltzan azalduko digu eta gero baitare Enakesan inguruan solastuta gero Gorramendi gasnategian sartuko gara, Gorramendi gasnategiak nagusiz aldatu du eta Jose Mari Etxartek azalduko dugu pixka bat nola dabiltzan egunero gasna egiten, ze motatako gasna egiten dute, ze markarekin edo izenarekin salduko duten eta ze asmo dituzten. Guzti hau dana segidan. Saioaren hasieran esan bezala lehenbiziko atal honetan dantxarineara etorri gara eta badakizue dantxarinean Landiflor kokatzen dela, bertan lorezaintzarekin zerikusia duen edozein gauza harrapatu dezakezue eta badakizue oraingoan udaberrian sartua gaude, badirudi ere ja poliki eguraldiak laguntzen duela eta gaurkoan batipat udaberriko denboraldian zer eskaintzen duten ikusiko dugu. Udaberriko loreetan edo landaretan badakizue badire barietate batzuk betikoak direnak, geranioak edo hiedrak horietako batzuk, eta ikusten duzuen bezala, azkenean kolore desberdinetako loreak ematen dituzte eta bakoitzaren gustoren arabera kombinatu daitezke, bai lorontzi handietan, lorontzi txikietan eta beti errez zainketa aldetikan beharrezkoa da ura ematea, vitamina batzuk ere tarteka eman behar dire, eta garrantzitsuena ere tarteka osto zaharrak kendu, eta zaindu pixka bat, eguzki asko ematen badiote ura gehiago, eta eguzkia gutxiago den lekuetan, ez da derrigorrezkoa edo beharrezkoa enbeste ureztatzea. Geraniotik aparte, hiedraz gain, baita ere, asko eramaten dire surfiniak eta motzagoa direnak, petuniak, azken finean ura bai behar dutela askoz ez gehiago, eta pixkot kolorearekin jokatuz, bai kolore laranja edo horiko tajetak ere asko jartzen dire, eta nola ez, betiko begonia deitzen diren lore beresi hauek ere, azkenean urtero saltzen diren barietateak dire, eta jendeak gustokoak dituena. Kanpoko landare gehiagokin jarraituaz, beti ere badakizue margaritak asko ikusten dire, margarita asko naturalak izaten dire, negutegitatik ateratakoak, eguzkia ongi agontzen dute, eta gure tatzerago direnak fuksia izena duten hauek, baldin baduzue etxea edo balkoia, pixka bat itzal gehiago ematen dionak, ongi moldatzen da landare hori itzaletan, eta azkenean denetarik, kolore, tamaina eta barietate desberdinetako landareak.
klabelak ditugu gure aurrekalde honetan, hauek ere betiko landareak dire, lore politia ematen dutenak, lore beresia, usai ere izaten dute, eta tartekatzeko betiko geranio eta olakoekin, bongi heldu dire ere apaintzeko udaberri honetan, uda partera begira ere, gure etxe ingurua. Landiflorren, denboraldiko landaretaz gain, badakizu orain baratzea lantzen ari garela poliki-poliki, lurra prestatu eta lurra prestatu ondotikan, baratzeko landareak erosi bar dire, hemen denetarik izaten dire, denboraldi bakoitzean, oraingoan tipulak, letxuak, erremolatxa, pixka bat denetarik aurki dezakezue, eta denborakin gauzak erosi, eta lurra prestatu ondotikan landatu, eta behar delikan noski ere ureztatu. Badakizue loreak lurrean egon beharra direla eta askotan beharrezkoak izaten dire lorontziak, landiflorren ere lorontzi barietate asko bada, tamain desberdinetakoak, forma desberdinetakoak, kolore desberdinetakoak, baita ere plastikozkoak, baino batipat buztinezko asko aurkit dezakezue bertan. Ziggy played guitar, jamming good with Weird and Gilly and the Spiders from Mars. He played it left hand, but made it too far. Became the special man, then we were Ziggy's band. Ziggy really sang, screwed up eyes and Landiflorren ere denboraldiko landareaz gain, urte osoko landareak baditu ere, gure gibelkaldean, atzekaldean direnak, barruko landareak izaten dire, normalean, batzuk, gela batzuk edo logela batzutan, behar izaten da landareak argia behar dutenak, beste batzuk aixa iuntasuna kontzen dutenak, aguantatzen dutenak, beraz, pixka bat ikusita nun jarri behar duzuen, aukeratzen alduzue mota batekoak edo bestekoak, Landiflorko langileak beti ere gomendagarri diren aholkuak emango dizkizuete bertaratzen zareten. Ziggy played for time, jiving us that we were voodoo. The kids were just crass. He was the Nas with God-given ass. He took it all too far, but boy could he play guitar. Badakizue beti ere badirela landareak urte oskoak izaten direnak, kanpoan egoten direnak, etxe askotan jardinak izaten dituzte eta jardin hauek lehenbiziko gauza egokitu behar dire. Landare hauek urteko landareak direla esaten da, urte osoan irauten dute eta urtetan, beraz lehenbiziko gauza lurra prestatu behar da ongi, belar txarrak kendu, lurra arrotu, landarea landatu eta landatu ondotik beti ere zaindu behar da. Horretarako uririk ez baduten pixko bat eman, vitamina batzuk, eta hemen ikusten duzu dela landare asko, mota desberdinetakoak, landare txikiak, pixka bat erderaz arbusto esaten diren zuaiska horietatik ere izaten dire, eta betikoa azkenean hobe izaten da Landiflorrera bertaratu, eta zuzenean ere ikusi zer duten, eta gustukoa duzun hori erosi eta etxera eraman. Feels the way I do about you now.
the street that the fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before, but you never really had a doubt. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Today was gonna be the day where they'll never throw it back to you. By now you should have somehow realized what you're not to do. I don't believe that anybody. Ikusi duzuen bezala, Dantxarineko Landiflorren egondu gara, denetarik bada, azkarki lore eta landare, eta bueno, denboraldian gaude orain udaberrian, udaberri eta udaparteko landareak batipat, bueno, saiatzen gara etxe ondoa apaintzen, baina horretaz gainok urte osoan egoten dire, eta badire zenbait landare ere urte osokoak ikusi duzuen bezala, beraz, animatu, bertaratu eta disfrutatu. Bigarren atal honetan Javier Urrutiarekin gaude, bera badakizue Enakesako gerentea dugula, eta bueno, Enakesa erronkarin kokatzen den gasna industria bat dugu, eta Javier, bala da ez guia urtea poliki-poliki aurrera badoa, baina bueno, zuek hartzaiei esnea erosten diezue, eta zuen berezitasunetako bat da, azken finean hartzaiei urte osorako prezioa finkatzen diezuela, ez? Bai, iten ditu urte guztiako iten dugu prezioak, eta denominazioko esnakin. Ez dena denominazioko esnakin igual iten ditugu hiruhiletetik kanbitzen da, eta iten dugu prezio diferentia, baina denominazioko esnea urte guztiako iten dugu prezioa fijeto. Aurtengo kasuan die, iazko prezio berdinek. Iazko prezio berdinek gintugu. Ez dakit, bueno, jendea kontent dago, ez? Pixka bat lasaitasun bat badute, urte osoan koiztuko duten, berain ardiek koiztuko duten esne hori hartuko zaie, eta gainaz prezio finko batean. Bai, bueno, azkenean, gero legez ere obligatu gara kontratuak firmetzera, eta horren kontratu horrek garantizatzen dut urte guztiko esnea hartzen duzulu, eta prezioat badaukate, osea, hasi aitzinean esnea entratzen badakite ze prezio duten beren konpekiteko. Eta, bueno, azkenean launtze bat, jendeari gogorazteko, Enakesa barruan ze gasna edo, ze gazta mota egiten dire? Bai, guk gure fuertena da ronkari deitzen den gazna denominazioko gazna. Osa da, ardilatxakin egindako Navarran bildutako ardilatxain esneakin egindako gazna. Eta hortaik, aparte, egiten dugu betze marka ezberdinek ardi gazna, eta gero egiten du betze hirugarren klasea nahaztikatpe. Behi esnea eta ardiekin nahaztikatpe. Horiek hiru klaseak egiten du. Industriako korra zarete, eta bueno, kilo haunitzez ekoizten dire urtean. Bueno, ez, gehixo imerko dinuzke, kontu ongi ibiltzeko, baina iazko urteak inizien ginten, 7.000 kilo, 7.000 kilo gaznaola denetara. Eta horietak 300.000 kilo itentugu denominazioa, hori gure fuertena. Gauze pasatzen da, nola denominazio latxain esnea den temporadakoa, den fabrikendako problema handia da, lana baduzu abendutik uztaila arte lana atope ez, baina gero udeta geltzen da nahiko flojo, eta hor egiten die, eitzen gara saiatzen pixet kamusteko gaztuek eta gazna nahaztikat boi eta ardi gazna egiten. Salmenta puntuak, komerzializazioa, noraino zabaltzen direnak esako gaztak?
Bueno, gure komunitate, eran behar da, enakesako nagusia da grupo fuerte bat, TGT, duen izena, eta da Espainiako mailan diferentziekin gaznik egina saltzen duena. Horren, eran zaun, saltzen da dena Espainiako mailan alde guztietan, komunitate bakotxan badao distribuzione bat, eta horren saltzen da, Andaluzian saltzen da, unez, Valentzian ere bai, alde guztietan saltzen da. Eta zerbait, esportazioko ere, zerbait ere iten dut, zen baituzte delegazioak, hoi ikizuten, oin dela hileteatola Mexikon, Cancunen ikizuten delegazioa bat, gero beti zerbait esportazioa bada Afrikara eta Europan zer beti kanporatek gaten da zerbait. Baina, guk azkenan salmenta denak egiten ditu nausi berak, distribuzioa berea du dena. Askotan, gazna edo gazta ona egitea zaila izaten da, badu bere meritua, baina askotan koska edo zailtasun handiena izaten da salmentan, ez? Azkenean guk ekoizten dugun hori, helburua da saltzea, eta kasu honetan asko errazten dire bideak horrelako nagusi edo pixko komertzializatzaile bat izan da, ez? Bai, komertzializatzaile fuertea dute eta saldu dituta honetz. Horrek errazten dute saltzeko manera. Baizik, ez dutzen dute atope prezioetan, oide kontrapartida edo. Baina, betire saltzen dugu gertzen dute urtea indenia zenbat fabriketu behar dugu. 3.000 kilo, 3.000 garantitzen dut saltzen duzte. Eta gero, septiembre, oktubren kusten baute ez diela salmentak sobera ongi, ez dute distribuzioa atatzen duzte kiloak. Osa baute, kapazitatea handia baute saltzeko. Prezio estuetan. Ronkari jatorri izendapeneko gaztak ere, ez dakit, nun dute pixko bat salmenta gehien? Bai, merkatuk fuertena, ustot hemen eskolaren saltzen da Franko ongi, Barcelonan ongi, Andaluzia, eta Madrid horre bai. Hor, fuertezkoenak hor, Barcelona, Andaluzia. Andaluzian harritzekoa da, ze gazna pile gaztatzen duten, gazna da, neko gaian nahi izatu beti ondue. 7-8 urteat urbileko gazna. Eta haunitz saltzute. Ronkariko, zuen nakesa industrian enpresa aldetikan tamaina hartua duzuen, langile aldetikan edo nola zabiltzate? Bai, betetan gure problemika handiena da, bi problematu betzen artean. Aparte gaudela, erronka lan dago, irunetik 50 kilometro bat dire, gaztuak handia dire, gauz guztienako servizioa denak, transportea, oidu, izena, ronkal izen hartzeko behar duzu fabriketo, baina horrek, badaman, gaztu handikitu. Oide dugun problema, eta gero betze problema da, ez dela urte guztien berdin, ez du lehesne berdine urte guztien. Torren horrek inazten dazkitzu, lehenbiziko 6 hilabetiak, 7 hilabetiak onak izaten ditugu, diruen aldetik, eta ero, uden horria ez du hiltzen gazen eta fabriketzen da gutiago, eta ezin dugu mantenitu beti estabilitate berdine urte guztien. Oide txarra. Anti aldetik ere gora berak izaten dituzue. Bai, oidu problema eta denetara oite bat lagun gara, eta orden, bai, ondarreko trimestrotan sufritzen du beti, diruen aldetik. Aipatuzu, Javier, enakesan nagusia TGT dela ez balduan nago oker, eta jarraitzen pixo bat gaznekin, oraintxe bertan, arizkunen gaude, Gorramendi gaznategia dugu gure atzekaldean, eta albiste bezala ez, pixka bat Gorramendi gaznategi hau, Baztango gaznategi hau, enakesaren nagusi berak erosi du, ez, TGT horrek ez? Bai, TGT leheno, TGT Teodoro García Trabadelo zen, hori hiltzen du, dago semia, eta semiak fuerte, guetako ongi heldude, nahi du izen berak albadu fabrike bat edo produzioa bere gaznataia. Eta horren, atzazizeloik hau, nahiz txikiezen, nahi okozuna hundiokoa, baina berek nola bauten hemen eiten alden gazna baino gehioin salmenta baduketi Idiazabalgoa, erosiz ben, torri zen, eta erosien, eta hasi ginen otzailein lehenean hemen Idiazabalgo gazna egiteko bakarrik. Horren, Idiazabal jatorri izendapeneko gazna egiten da hemen, eta baina helburua, TGT-en helburua ez da zonaldean saltzea, ez?
ezagit, batipat kanpora behira. Ok, iaz saldu zuzten nola zen, uste dut 175.000 kilo gazna. Eta horren, betze enpresetan erosi garen, behen egiten baduten, nahi dute behena. Eta nik nire aldetik, ez egize pasatik, nire aldetik, pesatzen dut, nola salmenta dagoen kanpoan, ez duzu zertaz hemen nahi bihar estutzen. Ez nago, en principio, hemen inbar dena atrako da kanpora. Bien, kanpora. Eskolen ez aldiko da, hor Bilbao badago distribuida eta gero gainakoan Madriden. Oide, intenzina helburue enpresaina. Gero igual, gauetiko izamen aldatzen die eta tortzen die bertze ordenak, ez? Baina, helburu da kanpoan atrako da, gasno kanpora. Erronkari jatorri izendapenak saltzen duen bezala, garbi dago, Idiazabal jatorri izendapenak ere ospe ondia duela, eta bere interes den zai, ez? Bertako gaztak izatea. Bai, azkenean diru irabazi dute, gazna merkeak saldute. Arritzekoa da. Salten duztek, urtetik kristo inpile dena Rumaniatik itzen dikatzen, Rumaniatik handik, hemendik, prezioa. Baino, berak ere konstiente die, horako grupoatek, haundiretek, bihartuela gazna batzuk izen bat ematen jotenak, ez? Idiazabal oso aipetu da alde guzietan, Ronkari ere bai, torren, nahi dute inondik ere beren diskusian eta betze gaznatai erosi duten Galizian ere bai, tetila iten dutena, badute mantxego, eta horren nahi dute indar hartu pixket gazna onakin. Azkenean, denetarik izateaz, gazta merkegoak, normaltxegoak, eta baita ere pixka bat jatorri izendapen desberdinetako edo ezaugarri konkretua dituzten gaznak. Bai. Hoixe da. Porque idazten dut, gaina hor, ez dute, beri atatzen zaioten agiaro dela, saldu haunitzen dutela, baina erreferentziko gaznak guti dituztela. Orden, eta oedela bihurtu da, eta zen reviste batean, erranez, bai, hauniz kilometro, baina erreferentziko gazna erranen dezagun, Ronkari zauketela bakarrik. Orden, nahi duzte erreferentzi gehiu izen, markoak izen, gazna honak eta izen honakin. Songi, jak hemen gauden, Gorramendin atarean, badakigu, gazna egiten ja zabiltzatela barrenino, dabiltzala, basartuko gara barrura, eta zer dioten edo zer martxe duten. Hoxe, hori ikusiko izue, zeigaren egiten barren hortan. Sartu gara Gorramendi gaznategira eta aurpegi ezagun batekin, topatu gara bertan, Jose Mari Etxart dugu bertako arduraduna. Eta Jose Mari, hala da ez zara berria lan honetan, ez? Ja, esperientzi azkarki duzu gazna egiten, ez? Badugu pixko bat, urte pila bat itxian, eta gero hemen ibili zen, Gorramendi hartu ginulik, bazkide bezala gainera, eta orai berriro hemen, eta, ilusionekin ere bai. Egia esan, lehenbiziko, esperientzura Gorramendikoa, gazna oso ona egin zenuten, ez? Gauza bat gero salmenta, pixo bat lan asko dire egiteko, baina gazna bezala, sariren bat ere lortu zen, eta egia esan, ongi eginiko gazna izaten zen, ez? Bai, nire ustez, lehenbizko urte izateko gainera, egin ginen gazta bat nahiko goxua, eta bai, izan ziren pare bat sari, eta, produktu aldetik ez ginen arazorik izan, ez produktu honate zen, eta hori saiatuko gara hori ere egiten. Orduan bukatu zen ziklo hura, eta zuk, halare, sektorea gustatzen zaizu, eta jarraituzu esperientzia gehiago izaten sektorean, ez? Iparralde aldeen ibilizara ere, desentez? Bai, han ere hasi nizen, han ere kooperatiba bat sortu zen, aldude zen, eta han egon izen 2 urte, lehenbizko urtia, eta gero beste 2 kanpaina, bai. Eta orai berriz bueltatu nahi zunara. Berriz bueltatu Gorramendira, gaznatik honetara, eta beti ere garbi izan da, Idiazabal jatorri izendapeneko gaztak edo gaznak egin bar ditugu, horretan esperientzia badut, erronka berri bat eta ilusioz beterik, ez? Bai, hemen helburua da Idiazabalko gazta egitea, eta, saiatuko gara gazta bat nahiko kalidade honako atetzen, esnian aldetik nahiko esne hona heldu zaigu, eta bertako esniare bai, eta hemen inbar dena da Idiazabalko gazta, bai. Hori da, ja apirian sartua gaude,
Bueno, ja, dana nahiko berria da, ez? Pixka bat urte hasieran edo hasi zinen zu, eta hilabete gutxi batzu da mazkizu, ez, gaznakiten. Bai, hasi nintzen, gu hasi ginen lanean, hasi ginen urtarrilan erditsu aldera. Baina, lehenbizko 15 egunak izan ziren prestakatu, garbiketak eta organizatu pixko bat planin bat egin, eta elaborazioa hasi ginen otsailatik aintzina, otsailako lehenbizko egunatik. Bai. Eta, bueno, esku hona duzu, baina bakarrik, hainbeste gazte edo gazna egiteko, zaila da, ez? Behar dire eskuak olako volumena lan egiteko, ez? Zenbatxoa izate lanin? Bai, horrei gara 3 laguna lanin. Bai, bakarrik ezin da egin. Horai 3 lagun gaude eta 3ek egiarrateko ez dugu denborik galtzeko. Baina, bueno, momentun oraingo produzionekin moldatzen gara, bai. Aipatuzu, latxardearen esnearekin lan egiten duzue, eta ezinbestekoa da, ez? Lehenbiziko hau zaunat heldu den esne hori, ardi esne hori, kalitatezko izate, ez? Hortik abiatu behar gara, bueno, bukarako produktu on balortzeko, ez? Bai, Idiazabal barren egiteko behar duzu ardilatxa, eta beste baldintza da, esne gordinakin egin behar dela. Ez dugu pasterizatzen, ez dugu jaustratatzen, egiten da esne gordinakin, eta ardilatxana, bai. Zuen kasuan, gora berak izango dituzue denboraldian zehar, edo saiatzen zareteia planin horren barruan kantitate batzuk, eta nahiko kantitate finkoak beti denboraldi osoan zehar. Bai, normalian, kasi egunero egiten dugu produzione bera. Ze kartzen digute esne betiko pulu bera, eta bueno, horrek erresten digu ere bai. Beti badakigu zenbat gazta egin behar dugun, eta zenbat atetzen zaigun, eta alderdi hortik bentaja da, izatea beti produzione bera bai. Bastanen einiko gazta, eta ezakite gero jendeak kanpoan dagoelekan ezagutzeko ze marka, mantenduko dituzu lehengo markak, ze markakin komertzializatuko duzu Idiazabaleko gazta hauek? Bai, komertzializatu behar da Bastango marka, lehengo marka, eta gero Belai, momentuan 2 markaok. Gero badago Ramendiko markare bai, baina momentuan hasi behar dire 2 marka horiekin, Belai eta Bastangoa. Gaznategi honen nagusia, TGT, lehen Javierrek azaldu dugun bezala, badirudi oso nagusi indartsua dela, banaketa sare handia du, orduan edo zein zaio harrituko behar bada, oporretara joan nunbait ere urrutira eta topatzea, ez, Bastango gaztauek. Bai, nik uste merkatua badute, eta alderdi hortik ez da arazore handirik izanen salmentatan, hori da eraten digutena. Guk gure lana da elaborazioa egitea, alden gazna hobia egitea, eta salmenta eta hori enpresa honek badauka bere sare bat egina, eta alderdi hortik bentaja bada. Instalazio aldetik eta bere garaian intzelikan gaznategi hau, ongi dago ez, instalazio bezala, gaznategi bezala badu denetarik, lekua badu, konforme zaudete ez? Bai, instalazioa bat dire primerakoak, eta alderdi hortik ez dugu inongo kejarik, beti badire gauz batzuk hobetzen aldirenak, baina, azteko, lehenbizko urti hau, gaina elaboratu behar dugu bastante gazta, moldatuko gara dagoen bezala bai. Eta, askotan zuk ere lehen esperientzia izan duzu, gaznategi desberdinetan lanean, produktua, inbar da produktu ona, baina askotan zoritxarrez ez da nahikoa produktu on bat egitea, saldu behar da hori ez, eta zuen aldetik bintzen lasaitasun hori baduzu hasiera batean, badirudi, salment hori, ia ziurtatua dagoela, ez? Bai, alderdi hortik ez dugu, gure lana da produzioa, eta zentratzen gara hortan, eta nik uste ona da, zertaz bakotxa bere badakina egin behar du, eta guk badakigu gazta egiten, ginen dugu gazta, eta gero salmenta, daude bertze batzuk hortarako. Kanpoan, kanpora begira ere, konsumitzaileari begira, ze iruditzen zaizu, nolako gazta salduko da, ondua, o batzun egute fresko-xo, ze iruditzen jendeak ze eskaere zenen du gehiago? Ez dakit, nire ustez tendentzia, ez dut idea hondirik, baina ustez tendentzia da gazta nahiko suabe xamarra. Saboriakin, baina ez hola gazta pikantia do. Eta orduan, idea da egiteko gazta bat nahiko mantekosua, igual, eta zenbat denborakin, nik uste hasiko gara 2 hilabatekin dola saltzen, ja sabore pixko bat izateko, eta hola segituko da. Eta, pixko bat, gero bilatzen da ere pixko bat gazta horiek homogeneoak izatea, ez? Hori gaur egunean,
behar da konsumitzaileak gustukoa baldin modu gazta mota bat, urrengoan erosten dulikan, estilo berako ez, mota berdineko izate ez. Hori gaur honen kontrolatzea ja nahiko erreza da pixka bat. Bueno, nahiko erreza, haiztin arandugun bezala, garantzia gehiena duna da esnia. Orduan, esnia etortzen bada parametro batzutan, beti berdintxo, pues ez da zaila konsegitzea produktu bat nahiko homogeneoa eta nahiko berdina, ez da zaila ez. Gero iter prozesuan ez, elaborazio horretan ere zenbait gauza garrantzitsu dire, kontuten hartu behar direnak, ez, bueno, azken finean helburu hortara iristeko. Bai. Nik uste gaztaigile batek behar du izan nahiko metodikoa eta buru eduki beti esnian gainean eta ezatzen du gazta egiten ari zarela. Goiz ibiltzen zarete, goiztiarrak zarete laneko orduan eta behar da pixot goiz ibili, goiz moitu. Bai, normalian ni hasten naiz goizko 6etan, eta gero beste bilankidek tortzen dire 7etan. Eta orduan gelditzen direk orduak berandugo, ni atetzen ez 2 ordutan, eta egiten dugu bi elaborazioen egunean, eta moldatzen gara ongi bai. Urte osoan zehar gero, izaten aldituzu ere gora bera txiki batzuk, pixo bat gero esne gutxiago dolikan, baina lortuko duzu, beti ere esne antzeko izatea, kantitatez. Bai, ala erran diguten, segurazki uztailan jautsiko da pixko bat, baina uztaila arte mantenituko dugula kopuru beretsua, bai. Pero sasi hortan behar bada, opor batzuk gustura hartuko direz, pixo bat beharko da ere, deskantzatu. Bai, gara ja pentsatzen oporretan, baina bai, zoinik urrun daude eta bitartin segitu beharko dugu. Ongi, Josu Mari, ikusten dugu esku honetan dagoela, gasnategia, zuk ere, beti ere zorte pixkat behar da, zorterik onena izan dezazuela, eta, segi zuen eguneroko martxa ona da, ongi egiten duzuelan, eta azkenean, konsumitzaileak ere eskertuko du. Eskerrik asko ondo izan? Eskerrik asko zuari. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu, eta datorren saio arte, datorren aste arte, ondo segi.